Ba, gaurko antolatuta daukagun jaialdi honetara azkenen ikuste zuen bezala umeen mordoxa bat etorri da, 220 umetik gora, 6 talde bildu ditu gaur hemen, Gipuzkoako Hernani, Donostiko Berabera eta Ordiziz gain, Iruña, Errioxa eta Gasteizko gazteri dauzkagu, eta esan bezala, hori, 220 umetik gora, beste 40 bat laguntzaile, begirale, entrenatzaile, eta azkenen, ba, bueno, errudin festa goiz batez Tolosara aspaldiko partez. Rugbya sustatzea da honen helburua, baino bigarren helburu bat ere badu, eta da ondoko baiaretako kirol egitura eta erakundeekin kirola sustatzeko esparru bat bilakatzea, ez? Aldi zentzu horretan guk ere kirol bat badaukagula, rugbya deitzen den kirol bat, agian ez dena beste taldekako kirolak bezin besteko ospea duena, baina baita ere inguruari erakustea ze motako kirola dan eta aurrak ere gerturatzea errugbira beste edozein kiroletara bezala. Baina errugbiak adinez ez du ulertzen zentzu batean, alegia badakizute errugbiak hiru zati izaten dituela, lehenengo eta bigarrena jokoan izaten da, hauek ez dute lehenengo eta bigarren zatirik egiten, 10 minutuko partida motxa jokatzen dituzte, hau da Gipuzkoako Errugbi Federazioak antolatzen duen egutegiaren barruan sartuta dagoelako, baina hirugarren zatia bai egiten da, alegia, gero neskan botiko guztientzat hirugarren zati hori egiten da, otordu moduko txikitxo bat, gaur ez dakit txoixo egosia eta alako gauzak jartzen ditu, bai bereaientzat eta bai bereaien datozen begirale eta entrenatzaileentzat, eta giroa apartaz gozatzeaz gain, bukaera ere ematen zaio, edozein kategorietan errugbiari ematen zaion bezala, eta da guztiak elkarrekin hirugarren zati horretako otordu eginez. Bakarri partido jolazu deu, eta Rio Juan kontra irabazin deu, baina kokapena oso onaz da izan. Ibilidea batzuk aurrea atatzeaka ibiltzen, eta ez gea oso ondo ibili. Gero deu, beste partidu da nobeto jolaztea eta gehienak iraztea. Eta segitzea ondo jolaztea, hoi dala gore jokua, ondo jolaztea eta lagunekin ondo pasatzea. Irabazten badeu ondo eta galtzen badeu baita. Baita. Etorri gera jolastea eta ondo pasatzea eta espero dugu gure rivalei irabaztea eta sobretodo nahi dut denok ondo pasatzea, baiet. Hernanikoa gera eta beti oso ondo entrenamenduetan gogorreiten dugu, beti partidotan irabazteko. Hau da nire bigarren urtea, leheno zin nuelako, nire aita eta mari eskatzen nion beti nahi nuela, jolastu nahi nuela, eta azkenean lortu dut, eta orain oso ondo jolasten dut, eta pozik, beti etxean nagoenean pentsatzet, nahetela berriro partidoak egin, eta guzti, oso gustora nago rugbian.